You got a heart so big it could crash this down. Kaixo, ikasle maiteok, gaurkoan errentagarritasun atalaseko ariketa bat nola egin azalduko dutzuet, eta lehenengo eta behin esatea ariketa mota honek hainbat eta hainbat denominazio ditxula, hainbat eratara ditxu alda, errentagarritasun atalasea, aldaitu eta ito puntua, aldaitu puntuia, aldaitu errentagarritasun ataria, mozkinak, hainbat eta hainbat izen ditxu, baina dena 10 berdinak, bai? De poko ezberdineko txakur berdina. Orduen hasiko naz ariketiakin, eta hemen dekogu 2022ko ekaineko selektidadeko ariketa. Bertan dinozku, ondoian jatetxeak menuak eskaintzen ditu eguerdietan. 8.000 euroko kostu finkoak ordaindu behar ditu hilero jarduera aurrera eraman ahal izateko. Beraz hemen ja nengo datua baikogu. Kostu finkoak 8.000 euro, bai? Hone gure hau esan, berak 0 menu saldu edo 5.000 menu saldu, berdin 8.000 euro utzidiko ditu, alkiler, seguro, soldata eta bartabar, olako gastuetan, gastu finkoak, bai? Ekoizpenakin, ekoizpen kopuruakin zerikusirik ez daukien gastuak, bale? 0 menu, 6.000 menu, berdin mantentzen diez. Urrengo, esan disa ino, menu bakoitzeko kostu aldakorra 5 eurokoa da. Beraz hemen dago bigarren datua. Kostu aldakorra unitateko, bai? Berak menu saltzen ditu, baina zenbat kostetan jako saltzen dauen olako batek, olako menu batek, 5 euro. Eta salmenta presioa 12 eurokoa da. Beraz hemen dago hirugarren datua. Niri kostetan jat 5 euro menua eta saltzen dut 12 eurotan. Beraz, hori irabazi bat ukiko dut. Eta azkenik zaren duzku, jatetxeak hilean eskaini ditzakeen gaiginezko zerbitzuak, eta menu kopurua 2.000 menu dira. Beraz, beste datu bat. Kostetan jarriko, kopuru maksimoa, bai? 2.000 menu. Bale? Venga, orduen, lehenengo galdera inozku, eta hauekin kalkulazazu, zein den errentagarritasun ataria edo puntuia. Bien. Horterako formula, betiko bezala izango da, kopuru magiko hori, izango da, kostu finkoak, zati, P, kenkau. Zergatik holan formula hau? A ber, esan dugu, bai? Enpresonek saltzen ditu 12 eurotan menuak, eta bereko zain jako 5, beraz, menu batega 7 euro irabazten ditu. Enpresonek ez baleke kostu finkorik ogiko lehenko menua salduta ja 7 euro irabazten egongo zan, bai? Baina, enpresak ez diez lehen produktutik, lehen unitatetik dirua irabazten azten. Ez da dituzte kostu finkoak, bai? 0 menu, 5.000 menu saldu, berdin dituzten gastu horrek ez da dituzte benetan dirua irabazten azteko. Beraz, formulak dino, kostu finkoak zenbat estaltzeko nioket hemen presio bat, bai, 12 eta 5, bai, euroko kostu batzuk, bai? Beraz, nik saltzauten produktuak otxeko 7 euroko irabazi dago. Zenbat 7 euroko irabazi behar ditut kostu finko horrek estaltzeko edo berdintzeko, eta hortik aurrera diru irabazteko? Hori da, bale? Formula honen dinozkuna. Beraz, kasu honetan, formuli hor dekogu, eta izango zen aplikatzea, bai? Ze kasu honetan, hartzen bat dugu hemen, galdera, formula beti mesedez idatzi, bale? Garrantzitsua, astreketetan, bente formula dakitu da irazi, gero despizago gara, baina formula dakigula adirazi behar dugu. Bien, orduen kasu honetan, kopuru magiko hori, bai? Zango zen, 8.000 euroko kostu finkoak, zati, 12, presioa, ken, 5, kostu aldakorra. Eta urtengo jaku, 1.152,piku, 1.153, bero bilduz jarriko dut, bale? Segura guen zan honek, enpresa honek 1.153 menu saltzerakuan, bai? 1.153 aldiz, 7 euroko benefizio hori presioak kostu aldakorra, bai? Doko nien, bere
sarrerak eta gastuak die berdinak. Epes hori parra geratzen da zenbaki hortara altzen da nien. Eta hortik gora hasiko da benetan diru irabazten, eta hortik bera ibiliko da dirua galtzen. Bai, beraz, zein da, puntu magikorik nun, pum, hor ja sarrerak eta gastuak berdintzen dien, hauri, bai? Venga, orduen badeko gauzen, bai? Bigarren galdera, zein litzateke hileko emaitza gehienezko zerbitzuaren kantitatea 180an zerbitatzen bada. Bien, hemen ez gabi kalkulatzen ze puntuotan hasten da enpresa diru irabazten. Ez, hemen ematen dozkue kopuru zehatz bat, eta kopuru horregaz kalkulatu behar dugu enpresak diru irabazi dauen eta zenbat, edo diru galdu dauen eta zenbat. Eta horretako beste formula bat dekogu, bale? Dala, mozkinena, zenbat diru irabazi dauen enpresa batek? Pues bere sarrera guztira, ken, bere kostuak guztira, bai? Bestera baten esan da, mozkina da berdin, zenbateko presioa saldu gotenik menuak, bai? Eta zenbat menu saldu ditut, hori zengoan nire enpresa sartzen dan dirua, ken, ze kostu finko ki ditut, bai? Quiero decir, 0 menu saldu, zein 5.000 saldu kikotez kostu batzuk, gehi kostu aldakorrak dala, basikamente, kostu aldakor benteteko bider kopurua. Kostu batzuk zer ikusi haukie kopuruagaz, kasuntan joan menu baz, kostatan baina postoiro, pues zenba menu saldu ditut, pues postero menua, bider zenba menu saldu ditut, ukiko kostu aldakor horrek, eta beste kostu batzuk izango diz, finkoak, pixak batu, eta badeko, eta diferentzia hori, bai, sarreren eta kostuen diferentzia hori izango da, irabazten dugun dirua, edo galtzen dugun dirua. Bien, beraz, hau zera behar dugu, bigarren galderan, apuntatzen dugu formula, mozkinak berdin sarrera guztira, ken kostua guztira, eta goaz datuak sartzen. Bai, kasu honetan, kopuru esan duzku dela 180. Bai, beraz, kopurua da berdin 2000 da kopuru maksimoren 180. Beraz, kasu honetan, 1600 izango da kopurua. Beraz, nik kontzigak hori jakin da, mozkinak izango da berdin, bai? Sarrera guztira izango da 12ko presio bat, bider 1600 kopuru bat, ken, kostu finkoak, bai? 8.000, gehi kostu aldakorrak izango diela, kostu aldakor bentateko bider 1600. Dala baita 8.000. Beraz, 8.000 8.000, 16.000. Eta 12 bider 1600, moten duzku, 19.000 eta 200. Ken, zan dugu zela, 8.000 8.000, 16.000, ba, enpresa horrek, irabazi ditu, 3.200 euro, bai? 3.200 euroko irabazia. Eduki du 1.600 menu salduta. Emaitzak, bueno, ez dut ez lehen zotin, baina emaitzak beti be markatuko ditugu. 'Cause you got a heart so